Beti nor gehiagoka, ez, ez zen, beti ea nor den hobea nor, eta nik uste pixkat horren inguruan ere hausnartu beharra badagoela. Balio, balioak nahiko tradizionalak, frontoi alako izan da, eta duela hogeita hamar urte alakoa zen. Oso, ez, gizonena eta beti, ez, indartsuarena eta bo, balio pixkat bide horretatik, nik uste gaur egun zorionez aldatu direla. Nei baloreak hola talkual uste ez dizkidatela erakutsi, baina bai erakutsi didate gizon zein emakume eskubide berdinak genitula. Gerora jakin nun ezetz, zala ona nintzalako jokatzen nuen. Frontoia, bo, lehenengo eta behin, frontoia gorain edozein gehienak utxik daude, eta lehen beteta zeuden. Hori da, ez, bueno, aldaketetako bat, beste bat da, zorionez, emakumeare sartu dela plaza horretan, eta horre ere egon dela aldaketa bat. Ba, gurean aldatu da eta asko, eta aldatu da alde batetik izakeraz, bestetik jantzi aldetik, gero bestetik edozein jolastokira jun eta neska zein mutilak elkarrekin daude edozein ekintza eginez, eta gero bestetik ez diozu behintzat nire inguruan mutiko bati entzungo non zu neskazea eta ezin dezu jolastu. Orduan horretan ere nik uste heziketak lana handia egin duela eta gaur egungo gurasoek beste mezu bat ematen dutela. Egiteke dagoela. Egiteke, bai, beti dago egiteke eta hobetzeke. Ari garelako umeak profesionalizatzen eta ahaztu egiten dugu umeak ume direla eta jolastu egin behar direla. Eta gaur egun tamalez dena da jokatzea eta jolastea ahaztu da. Eta nik uste horretan autokritik bat egin beharko luketela gurasoek ere, ze gurasoek ere horren konplize ere badira. Eta ez denak nahi du bere seme edo alaba izatea, ez dakit zer aparteko kirolari ero, eta oinarrizkoena da kirola eginez gozatzea, kirola egitea, eta gero gerokoak. Leno gure garaian guginan kirolariak, eta kirol desberdinetan nahiko trebea ginen. Orain, zuk esan bezala eskolak sartzen dira, eta eskola kirol mundu horretan trebatu egiten dira bakarrik pilotazaleak, bakarrik eskubaloian onak direnak, atletismoan, baina azkenean ez dute probatzen. Eta are eta gehiago, ez dira kalean egoten. Kalekumeak orain ja gutxi ditugu, orain danak gaude extraeskolarrak egiten, eta nik uste faltan botatzen deguna, gizarte honetan behintzat irakasleok garenak, dira aurrak beraien artean jolastu eta jokatu beharko luketela, baina era ludiko batean. Hori galdu eginda eta orain, bueno, egia da oraingo guraso gehienek futbolean joeten direnean partidak ikustera beren seme-alabetan isildu egiten dira, baina isildu egiten dira gaizki ikusita dagoelako hitz egitea. Orduan hori ere ez dute egiten benetan sinisten dutelako, egiten dute gizarteak kanpora begirako zerbait. Bai, gero barruan berdin sentitzen duzu, beraz hortan ere aldatu beharko dugu, genukela iruditzen zait. Zuk lortu ez dezuna, orain gura soziala, lortu ez dezuna zure semeak edo zure alabak lortuko duela uste duzu. Eta hiru, lau, bost urterekin astentzea, ja, jolasten eta esaten, ez, horrela eman bartzaio, horrela egin behar duzu. Askotan galdetu gabe ere, gustatzen zaion hori egitea. Bai, hori ere... Bai, hori askotan ikusten da gaur egun, non bai edo bai, kirol bat egin behar duzu zure gurasoek nahi dutelako hori egitea. Leheno nik uste oso kontrakoa zala. Zuk jolasten zenun nahi zenulako. Bai, eta gero dago bigarren ideia bat denean, baina bai kirolean eta ikasketetan ere bai. Onena izan behar hori. Onena izan behar hori. Eta besten gainetik egon behar hori, ez? Nik beti zate jartzen dut adibidea norgehiagoka hitza. Ez? Niri ezait bat ere gustatzen, ez beti nor gehiagoka. Ez zen, beti ea nor den hobea nor, eta nik uste pixkat horren inguruan ere hausnartu beharra badagoela. Gurasoek ez dute onartzen, nola onartuko dute ikasketetan ez dela oso ona, besteak bezala, eta horretan hildu horretan nik uste jarraituta beraien bizitzan, ez? Nahi dute guapuena, politena, altuena, osasuntxua izango dena. Horren guztiaren atzean dagoena da, porrota, ez? Porrota onartzea eta porrotaren aurrean erreakzio txukun bat edo egoki bat izatea, eta hori ere ikasi egin behar da, galtzen ikasi behar da. Eta normalean
no, binen zunio, bielsaren zunio, bera, entrenatzaile bati, oso bai? Oso jatorra. Ez? Beti galtzen duenak, beti irabazten duena baino gehiago ikasten duela, eta hala da, hala da. Aurretik esan dugu bezala, hor daude eskolak, edo bueno, ja, kirolea bera, pixkat, goiko maila batera begiratuz gero, kirolari, klubak, gero klubak, klubakoitzatu dituen interesak, pilotan, enpresak dira, ez? Orduan, horien guztien gainetik, eta horiek dauzkaten interes batez ere ekonomiko eta barren gainetik, balioak jartzea, ba, ikaragarria litzateke, baina nahiko zaila, nire ustez. Nahiko komplikatua zen, eretzako kirolak badauka gizarte honetan indar gehiegi, baina ez kirola dalako. Baizik eta orokorrean diru gehiegi sartuta dago, Ibaiek esan duen bezala, azkenean diru hoien horren atzean zein dago zer nahi du, eta nik uste orokorrean galdu degula perspektiba zer dan kirola.